da hori? Da, berro eta behatzi urte hemen topan nagoen. Olla espresa? Orduen, olla espresa. Berro eta behatzi urteko olla espresa. Erabiltzen zu lente jaketa iteko? Ez. Hau bakarrik ibiltzen dut, neurtzeko zenbat litro ur injauen. Zertako? Ura, eurixa. Neurtzeko? Bai. Zenbat euri indun? Bai. Olla espresa? Hortako? Bai. Publiometrua? Hori da. Eta zehatza? Bai, esaktuena. Esaktuena, Bai. Eta nola neurtzezu ba? Hau da, milimetro bat, da litro bat. Holan ikusten bozu da berrogei. Bale. Hone dako berrogei milimetro. Hone dazka 40 milimetro. Bai. Eta orduan, hola jarrita? Holan jarritxet, bara hemen parien, berrogei litro intxu. Orduan, milimetro bakoitza? Litro bat. Litro bada. Bai. Onaino itxen badau, daukat hau. Sartzen dozu hor, da neurtzen zu zenbat milimetro. Claro, orduan, hau hola jarrita? Hori da, gure sartu. 60 aldatzen bali ma? 60 litro? 60 litro. Eta hori esaktua da, Exacto. Eta zer da? Hau igual da, mene bitzen du. Bost. 20 litro. Haure esaktua, baina zein da esaktua? Hau. Hau, Bai, Dudi gabe. bai. Esaktuena olla espresa. Orduan bakizue, etxian, olla espresen bat bali makazue, terrazan jarri, balkoian, o lehua iriki, eta euri jaiteunean. Hartu metru eta neurtu. Karo, baina, olla espres denak ez dira berdinak. Batzuk handillo dia, beste batzu txikillo dia. Igual da, metro kube izan da, igual da. Eurixe betik uniforme itzen dago. Eurixe hemen, eta hemen igual jauziko da. Imagina hau eta beste bat metro kube. Eurixe da. Hemen milimetro bat ioten daunien, hemen besti hemen milimetro bat ioko dago. Claro, uniforme kiteulako eurila. Claro, bueno. Uniforme. Bai. Bueno, bai. Bai. Normalian. Bai. Bale. Eta zure inventua da, ezta? Bai, ez da, inventu hori alde guztietan, holan itzen da, Bueno, nik ez leku askotan ikusi, Andoni Aizpuruk olla espresik ez daka, Arek ez daka olla espresik. Ez, arek ez dago. Eta hau zer da, ba? Pantalla badago, no? Zer da, hau? Honen hautzen dau, handau, teiatu gainien. Hori, parabolika, zer da hori? Honen hautzen dau, eurixa, asie, zer idezinotan dauen asie eta dana. Horrek bai, eurila, neurtzen. Nik ikusten dut barruan. Pantallatik. Pantallatik. Eta hor da, zea bat, espilu bat, retrovisore bat bezala, horren azpilan, horreken neurtzeu eurila? Ez, horti ni bentanatik behitzen dut horra, da batemat etorri bara ikusten dut. Zizatik da, Bai. Hor da kasu jarrita bentanatik ikusteko aber norbait etortzean edo ez? Bai. A ber, horri? Ispilu hori orduan, nun jartzea, hemen? Barruan zukaldien hau ni, Zukaldian. Ni zukaldeko bentanatik ikusten dut batemat etorri. Vale, hori ikustezu eta ikustezu aber norbait atorren handik. Claro, batemat etorri dan. Hori da, exactua. Hori da, perfecto. Perfectua. Angulua. Perfecto. Benedito. Ez, hori ez da... Asko pentsatzen zuzuk, Ez. Ez, Gehiagote gutxi. Bueno, nik hau nahi jakin zer da. Esaten duz, egunian, hastian, hilian eta urtian. Eta igual horrati dakazu hor, zea kalendarioa, eskile, no, betxu etorri bene. Hau honekin dijua. Bai, neu entenditzeko, porque ni hemen daily, zeo daily. Egunero. Daily esan nahi du, claro, hau inglesez dago. Eta zuk ulertzeko hitzak dazkazu hemen jarrita. Txuletien. Vale. Daily? Egunero. Egunero, ondo. Astero? Ez dakitxe. Berkri. Ez, hori ez da. Weekly, astero. Weekly, astero. Monti, hilero. Montli, hilero. Urtero? No sé. Ondo izea? No sé cuántos. Gay. Li. Bukaeran li beti. Bai, ni inglés edo. Inglesa ez, Ez. Eta honek orduan esategu, egunekua, astekua, hilekoa eta urtekoa. Zein da esaktua ba? Hori. Dudi gabe. Hau, bere lekuan jarriko eta azpane, bene. Nik? Ez zeo zentzutet. Tekit, bat ematitzeiten norbait etorri aldano. Zuk entzun dozu radixu, Radixua? Bai, urtuen. Hortuan dakazu radioa? Bai. Barazki jantzako, ondo. Basurtan dako.
Basurdientzako. Bai, basurdak, hemen ez dago izan, hor, eta bizi inobez. Basurdak, Eta basurdiak etorriteiak. asko. Eta irratia zertako ba? Ba, sustaude izien. Ikusi laike hori? Bai, guazen. Bai. Ara. Kontu Ez kendute. sustua. Orain ordea hori aldatu egiten, ezta? Bai, guztiz aldatu da. Orain sendagaiak hornitzeko zintasunak, ugaritu dira. Euskadi Irratia, Euskadi Irratia. bai. Euskadi Irratia, bini bira. Beti, Barketien. berriketie. Euskadi Gaztea ez da guale. Ekin hau Euskadi Gaztea, beti musikie. Da, mintxe gustora. Dan apurtu, Bale, orduan, Euskadi gazteakin, ez da gualeo. honeaino etortzea. Bai, claro, musikie. Guztua. Gustora. Kontzertu bat izango balitzu zela. Exactabet. Claro. Horri be guztau itxeaten. Hombre, honea etorri eta kontzertua, dana dantzan. Ez, bai. Pasun nahi dezu usau. Claro. Orduan, usatzeko Euskadi gaztea ez. Ez. Euskadi Irratia. Hota labordu barketan. Hortan laburdu berriketan daudelako. Ba, behitxu honbe. Da, hemen 3 ordu edo barketan edo hori. Hemen ikustet bene baita, harria, Aixi, aizientzako jarrita, Teknika, infalible. libre. Hemen zea batzu daude. Jakiteko, zein jan, Arrate, Euskadi Gaztea, Hemen dazkatzu ikusteko zein dian. bai, EITB. EITB, Gero AR, Arrate. Arratik gratia. Baina Arrate be, Ez, ez hemen ez. Arraterez? Arrate be musika desente ibiltzen dabe. Errazoi zu, bai, eta hori, Errezailua ez. Messi eta... Igual gustatuta hemen. Bai, igual bai. Igual bai. GAZ? Gazti. Eta balio. Ez. Horrek ez da balio nahi. Gau? Euskadi Irratia. A ber, letrak? Euskadi Irratia. Eus. Eta hori... Infalible. Honera, Euskadi Irratia. bere lekuan jarriko, Bai. Ya está. Listo.